Piezak mekanizatu tailerrean egiten dugu. Zuleibarren gauzek aldatu indiren etasi metodora. Hor enpresa oso ondo, asko ikasi nauen eta. Alde batetik dekoguz gaitasun teknikoak, jakin behar dauriez gazteak, jakin beharko daurie piezak mekanizatzen, planoak irakurtzen, ikasi beharko dauri zein dan prozedura piezak egiteko orduan, zeintzutik izan jarraitu beharreko parametroak, abiadura aldetik, ze erreminta erabili, zeintzutik ezen pausuek momentu oro jakin beharko dauriez, batez bez, prozedura zehatz eta jakin bat jarraitzeko. Etasi metodoak positibo, nitxako gehien bat positiboa da, zehaitu zeiten duzu talde lanean lan, eta gero enpresan normalean askotan lankideak azauz, taldekideak az, eta orduen itnotxue prepara gondo, gero enpresa batera joateko, da ingurukoakaz hori relazioa aukiteko. Eta hain gelditu naiz hor enpresan lanien momentuz. Pasau dut gradu superior beste batera, diseinora, ze bai asko gustatzen zitzaidan eta nau hemen 5 ordu eta gero han 3. Eta gero bai egiten dut hor praktikak ja 8 ordu, praktika normal batzuk bezala. Egiten dugu batez be erretoka joaten da kursoa. Irakasleak mototxu erretotxu bet, eta orduen 3-4 taldekide, baretan gara ados, zerrin bakoitzak edo bakoitzan artean lagundu, eta orduen retoa super egin duzu. Tailer mekanikoak, makina konbentzionalekaz, purbetaneti dago, tornuek, fresadorak, zulatzeko makinak, TNC makinak ja mekanizaketa ordenador bidez preparatzen dira, eta kampus Zuleibarregaz ja dekoguz makinak ja potentzial asko handiagoa dekienak. Dekoguz 5 ardatzetako makinak, plegadorak, ebaketak egiteko oxikortea, ja beste maila baten, pieza kalitate asko sobea egiteko aukerarik izan makina.